Bueno, nor da zeta zalea hemen, jo txalot, zeta zalea zaretena. Zorgutxi. Eta zetaren, ez bai ezer, besterik gabe. Beira, nik kontatuko dizuet, nik zetarekin izan dudan harremana. Zehazki mitoaroarekin, mitoaroa bat, Navarra Arena. Beira, nik joan nintzen espektatiba gutxirekin. Zanen, bueno, guazen zerbait berria da, kuriosoa, ea zer kantatzen digun pello. Da ni sartu nintzen Navarra Arenan eta onartu behar dut, emozioak, kontzertuak, espektakuluak gainditu ninduela. Bizi izan nuen emozio tsunami bat, baina okerrerako. Ze kontzertua bukatu zenean, esan nuen, ze mierda dau. Osea, ze iruzur klase dau. Ze nik kontzertu hartan ikusi nuen. Pertsona bat, espermatozoidez mozorrotuta, piztina batean, ez nuen kontzeptua ulertzen. Ze espermatozoideak berez, espermatozoideak igerilari honak dira. Badakite surfeatzen ere bai. Arazoa da normalean distantzia gutxi dutela olatu hartzeko. Baina bestela... Uste neu sartuko zela txistea, baina... Baina, kontua da, horrean, piztina batean, pedo, bale. Ikusi nuen bigarren gauza. Agure bat, egoera prekarioan, oso prekarioan, nik uste dute soketatik heltzen ziotela, begira, zuk hartzen duzu, astozar bat, agur hori zegoen egoeran, eta animalistek bertan bera botatzen dute kontzertua. Pasan nuen kontzertu osoa, pasan nuen kontzertu santu osoa, Ansa, Aizpen eta Maxus, Zubarramurdiren aktuazioaren zain, eta ez zuten aktuatu. Ez zuten, nik ez nituen ikusi aktuatzen. Eta bukatzeko, bukaeran nola bukatu zen kontzertua. Klin, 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 altxasuko motxorra. Claro, orduan, nik urrengo gunean prentsa irakurtzen, esan nuen, ostia, egon zen Arrasate, egon ziren Ansa Aizpak, egon ziren Neumak, ez dakizu, zer gertatu da? Nik uste du nire sarrera berezia zela eta Navarrarena sartu ditzenean, sarrerak eramanen ninduela universo paralelo batera. Bueno, eta agian zerikusi pixka bat izango zuen goizetik hartu nituen ardoak, bazkaltzerakoan lertu nuen botella ardoak, gintonikak eta kontzertu horretik justu hartu nituen kainak eta txupitoak. Bueno, hori izan kontua da nik esanen, onaino zetak, onaino mitoaroa.